Atletiken eta Racingen arteko neurketa ikusiko dugu zuzenean. Ikusten duzuenez, 22 jokalariak jada berdegunean daude, partida hasteko prest. Hemen 11koak. Racingen aldetik Lukas Idanatean. Lauko lerroan Abraham Minero, Jordi Figueras, Ola Hortua eta Aitor Buñuel. Zelai erdian Mario Ortiz, Kitoko eta Cejudo. Eskuine galean Berto Kaiorga, eskerrean Karim Joda eta aurrelari lanetan Cesar Díaz. Atletiken aldetik, hauxe izango da Gaizka Garitanoren 11koa. Atean, Iago Herrerin. Lauko lerroan, Valenciaga, Iñigo Martínez, Vivian eta De Marcos. Zelai erdian, Beñat San Jose eta Mikel Besga. Eskuine galean, Gaizka Larrazabal, eskerrean, Ibai Gomez eta aurrelari lanetan, Aritz Aduriz. Epai janetan, López Toka jauna. Hauxe da, etxean jokatuko duen lehen partida, aurkezpen partida, eta jendetza bildu da gaurkoan Sardinero futbol zelaian. Hortxe aurrean ikusten duzu armaia utzitago, Sardinero obretan dagoelako. Taldea, lagurte luzeren ostean, bigarren mailara heldu da. Racingek 6. partida du denboraldi aurrean, aurrekoetan 3 irabazi ditu, 2 galdu, eta lehen mailako taldeen aurka junea izango dugu oraingoan Jaun Andreo. Partida hasteko prest garaia da, Beñatek jadiko du lehen baloia martxan, Atletikena izango da baloia. Epaileak partidaren hasiera adierazten duen. Eta hasi da neurketa, baloia Iñigo Martinezentzat. Luze, Aritz Aduriz baloiaren zain, Gaizka Larrazabalek buru zukitu, baina alboko sakea izango da Racingen alde. Alboko sakea Abraham Minerok jarriko du martxan. Ortizekin jolastu du. Honek Cejudorekin eta berriz Ortiz. Minerok luze. Eta gogor Bibian buruz. Beste alboko sake bat. Racingen aurka. Racingen ardu. Berxere Abraham Minero alboko sake ateratzen. Ortizentzatoia bakarrik. Baloia atzeratu egin du. Figuerarentzat, honek Lukas Idanekin jokatu. Eta ea frantziarrak zer egiten duen. Luze jokatzea erabaki du, ez Ardiasekin. Honek bularrez jetxi, baina baloia galdu du. Beñatek baloia atzera jokatu Daniel Vivian gaztearekin. Eta honek atzerago Iago Herrerinekin. Hortxe, irudetan Iñigo Martínez. Baloia Iñigo Martínezentzat, honek Daniel Vivianekin. Eta berriz ere Mikel San Joserentzat. Luze San Josek Larrazabalentzat. Larrazabalen kontrola ona. De Marcosekin jokatu du. Kontrola ez da ona izan. Alare bera jarraitzen du baloiarekin. Eta Larrazabalentzat berriz ere. Larrazabal bi aurkariren artean inguratua zegoen. Eta alboko sakea izango da berriz ere Atletikentzat. Hortxe duzue Oskar De Marcos. Bezgarekin jokatu du berriz ere, honek Mikel Bezgarekin, Beñat baloiarekin, eta hon igorrekoak Daniel Vivianeri pasadio baloia. Atletik ondo kokatua berdegunean, eta Racing momentuz itxaroten.
Paseon orain Iago Herrerinek Adurizentzat, Donostiarra kontrolatu eta Mikel Balientziagari zabaldu dio baloia. Beñat erdialdean, ez dauka presarik igorrekoak, baloi luzea ematen saiatu da, Cesar Diazek ostopatu du baloi hori, eta orain falta Atletiken alde. Hortxe Iñaki Olaortua baloiarekin, eta honek Lucas Zidanekin jokatu du. Lucas Zidane, Madrildik datorren atezaina da, Zinedine Zidane, frantses mitikoaren semea. Madrileko entrenatzailea gaurkoan, palkoan daukagu Jaun Andreo. Gaurkoan oso jende mitikoa daukagu palkoan, Zinedine Zidanez gain, Txopo Iribar ere badago partida ikusten. Jordi Figueras baloiarekin, ez daukargi, baloi ona Jordarentzat, honek Zejudorekin jokatu du, ongi Bibian buruz, baloi hori moztuz. Mikel San Jose Beñatekin kontrola ez da hona izan, atzetik Kaiorga etorri zaio, baina ongi bai defentsa lanetan, baloia berriz ere berreskuratuz. 4 minutu pasa dira, eta partidaren eta baloiaren kontrola zurigorriena da momentuz. Hortxe, Abraham Minero, alboko sakea ateratzeko nahian, Ortizekin jokatu du, honek Figuerasi atzeratu dio baloia, eta berriz ere Lucas Zidani. Iñaki Olaortua, Kaiorgarekin, berriz ere Iñaki Olaortuarekin, eta honek bere atezainarekin jokatu du berriz ere. Atletikek ez du aurrean presioa egin nahi, orain Adurizek behartu egin du Lucas Zidane, honen pasea ona izan da eskuine galera, eta alboko sakea izango da Racingen alde. Aitor Buñuelek jarriko du baloia martxan, Ortizekin jokatu du, berriz ere Buñuel, atzera Iñaki Olaortuarekin, eta berriz ere Lucas Zidanek du baloia. Lehen aipatu bezala, Racing 4 urte luzez egon zen bigarren B mailan, iaz playoffean Atletico Baleares taldea garaitu zuen, Manis Mandiolaren taldea, eta ondorioz bigarren mailara itzultzea lortu du Kantabriako taldeak. Aurten, bigarren mailari ekiteko 7 fitxaketa egin ditu. Takon epaiak ez du faltarik ikusi jokaldi horretan, eta baloia Racingentzat da berriz ere. Ongi orain Kantabriako taldea. Iskin egin dio Iñaki Olaortuak Aritz Adurizi, baina baloia atxedatu egin du berriz ere. Zuetako askok Racing ezagutuko duzue, talde mitikoa da, duela 106 urte sortua, eta lehen mailan urte luzez ibilitakoa. Azken urteetan ez du sorte handirik izan, eta orain berriro gorantz duala ematen du. Baloi luzea Cesar Diazentzat, luzeegia, hala ere Iñigo Martinezen defentsa lana bikaina izan da. Ateko sakea izango da orain Atletikentzat. Taldea zabalik nahi du Iago Herrerinek, hala ere presio altua egin du Racingek, baloia ona izan da Mikel Balentziarentzat eskerregalean, Ibaiek baloia babestu, Buñuelen kontra, izkin egiten saiatu da, baloia luze, Ortizek berreskuratu, Cesar Diazentzat buruz, kanpora bota du hori eskerrez, Daniel Bibianek. Berriz ere, Ortiz baloiarekin, Kitokok norabide aldatu, pase hasta ona izan, hala ere Minerorentzat izango da. Minerok Figuerasekin jokatuko du, eta Atletik ondo kokatua oraingoan bere zelaian. Racingi itxaroten. Lerroak ongi batuta, eta barneko jokoa ostopatuz. Mikel Balentziaga ongi defentsalanetan, hala ere epaiak falta dirazi du. Eskuine galean izan da falta hori, epaiak Mikel Balentziagari diotzo baloia ez ostopatzeko, eta Álvaro Zejudo doa falta hori ateratzeko asmoz. Zejudo jokalari veteranoa da, lehen mailan urte luzez ibilitakoa, Betisen Arrobian hasitakoa, Osasunan jokatutakoa, 13 gol egin ditu Zejudok lehen mailan. Orain, Racing indartu du, iaz ere jokatu zuen bigarren B mailan, eta Kantabriako taldearekin jarraituko du
bigarren mailan. Baloia areara sartuko du Zejudok. Baloia ongi doa, Cesar Diazek ukitu. Joda. Barullo handia egon da area barruan. Eta epaiak falta adierazi du Atletiken alde. Iñigo Martinezi egindako falta. Erdiraketa ona izan da, Cesar Diazek buruz luzatu du baloi hori, eta hor errepikapenean Iñigo Martinez eta Jodaren arteko lehia. Epaile jaunak falta adierazi du Atletiken alde. Iago Herrerinek jarriko du baloia martxan, ez du jokalarik nahi alboan, Atletik luze jarri du eta gora botako du atezainak. Adurizek buruz, ondo kitoko, Donostiarreri aurreratu zaio, baina alboko sakea izango da Atletikentzat. Mikel Valentziaga jarri du martxan baloi hori, Adurizekin jokatu du, berriz Zumarragakoarekin, eta orain Iñigo Martinezek du baloia. Plantatua dago orain Racing. Daniel Bibianek ez du argi ikusi, berriz ere Iago Herrerinekin jokatu du, eta honek ezkerre galera luze Mikel Valentziagarentzat. Aitor Buñuelek Mikel Valentziaga oztopatu du, eta alboko sakea izango da berriz ere Santandergo taldearentzat. Aipatu bezala, historia handiko taldea da Racing, 1993an sortu zen. Orain norabide aldaketa onak Aiorgarentzat. Honek Buñuel du eskuman, ikusi egin du pasea, erdiraketa ona da, Joda bakarrik, eta gola Jaun Andreo. Eskuinetik egindako erdiraketa, Joda bakarrik zen aria txikian, eta aurrelariak ez du barkatu buruz. Iago Herrerinek ezin izan du ezer egin. 10. minutua da, Racingek bat, Atletikek bat. Atletikek utz barkatu Jaun Andreo. Hor dakagu golegilea, Joda aurrelaria, bakarrik zegoen aria barruan, hortxe Buñuelen erdiraketa, Jodak buruz, ongi jaitsi du baloi hori, eta Herrerirentzat ezinezkoa izan da. 10. minutua da, eta Racing jadanik markagailuan aurretik. Iñigo Martinez jada baloiarekin, Mikel San Joserentzat baloi hori, eta berriz Daniel Bibianentzat. Iñigo Martinez, Mikel Valentziagarekin jokatu du, eta Zumarragakoak berriz ere atzera. Mikel Bezga bere posizioa atzeratu du gasteiztarrak, baloia nahi du, eta ongi jokatu du Daniel Bibianekin. Honek Oskar de Marcosi zabaldu dio baloia, hala ere, tongo da kornerra ateratzeko arduraduna, eskuin bikaina dauka Santutxukoak, Atletikek sortea dokan oraingo jokaldian. 6 jokalari aria barruan, Ibaien sakea ona, Iñigo Martinezen errematea, eta Lucas Zidanen geldiketa bikaina. Kesu da Iñigo Martinez oratu dutela dio, epaiak hala ere ez du ezer ikusi, errematea ona izan da, eta Lucas Zidanen erantzuna bikaina. Erreflexu bikainak atezain frantziarrak. Hortxe errepikapena, Ibairen sakea, Iñigo Martinezen burukada eta Lucas Zidanen erantzuna. Ez du lortu oraindik atzelariak Atletikekin golik sartzea. Errematea bikaina izan da eta erantzuna ezin hobea. Baina baloiarekin erdiratu eta Jordi Figuerasek buruz urrundu du. Ez ere, igorrekoa da baloiarekin eta Daniel Bibianentzat baloi hori. Herrerinek du baloia orain, ez du Atletikek arazorik nahi, baloia luze Oskar de Macrosentzat, Minero buruz gailendu zaio, Jodak ukitu du baloi hori, baina jokoz kanpoko posizioan zegoen. Hor txiruditan, Mikel Valentziaga. Iñigo Martinezek aterako du falta hori, Daniel Bibianekin jokatu du, honek Mikel Bezgarekin, eta gasteiztarrak Bibiani atzeratu dio baloia.
Pasia ez da oso zehatza izan, baina bikain atzelari gasteiztarra. Epaiak orain Kaiorgaren falta adierazi du. Mikel Valentziagari eginiko falta. Atletikena izango da baloia zelai erdian. Gaurko arratsean, gure emakumeek ere denboraldiari ekin diote, lehen lagunartekoa jokatu dute Burdeosen Girondinsen aurka, eta emaitza ez da guk nahi genukeen bezalakoa izan. Girondins talde rodatuagoa da, partida gehiago jokatu ditu, eta 4-2 gailendu zaizkie zuri-gorriei. Eunatek eta Nekanek egin dituzte Atletiken golak. Dirak eta orain Mikel Bezgak eskerrez, Razinen defentsak aldaratzea, Álvaro Zejudo baloia babestuz zelai erdian, ongi Zejudo, bikain baloi hori babesten, eta Ortizek du baloia orain. Golaren ostean, Razinek gore egin du, Atletikek pixkat azxerazeago, Utxeor, jo da baloiarekin, pasea ona zen Cesar Diaz aurrelarientzat, baina bikain berriz ere Daniel Bibian. Horre denboraldi ona egiten ari da gasteiztarra, gola ere egin zuen Lumantziaren aurka, eta bikain oraingoan ere defentsako arlo hortan. Mikel Valentziaga eskerregalean, baloia Kaiorgaren aurrean babestuz, eta alboko sakea Atletiken alde izango da. Kesu dira Razineko jokalariak. Mikel Valentziaga Ibaiekin jokatu du, berriz ere Zumarragakoarekin, baina ezin izan du baloi hori kontrolatu, eta alboko sakea Razinentzat. Hortxe iruditan Buñuel Kaiorga eta Mikel Valentziagaren arteko lehia, azkenean Atletiken aldeko sakea izan da. Bibian berriz ere baloiarekin, honek Mikel Bezgarekin jokatu du, gasteiztarrak Adurizekin, aurrelariak bere posizioa atzeratu egin du, pasea ona Gaizka Larrazabalentzat, atzera berriz ere Donostiarrentzat, jaurtiketa, baina Lukasianen atetik gora. Atletiken beste heldubera bat, Gaizka Larrazabalek atzera pasea Aritz Adurizi, baina Donostiarrak langa gainetik bota du baloi hori. Lukasianek Kitokorekin jokatu du, horrek berriz ere Lukasianekin, eta aurrera atezain frantziarrak. Minerok buruz ongi, Daniel Bibianek berreskuratu du baloi hori zuri-gorrientzat. Ustun zuenez, eguraldi bikaina gaurkoa Santanderren. Paseona Mikel Bezgarentzat, honek Ibairentzat aurreratu, Beñatek baloia ezkerregalea zabaldu Ibai Gomezentzat. Orain, diraketa, pasea ez da ona izan, eta ateko sakea izango da Razinen alde. Atletiken presio altua, Kitokok berriz ere Lukasianekin, eta frantziarrak luze, Inigo Martinezek bularrez Mikel Valentziagarentzat, eta honek baloia luzatu. Baina zelai erdian, Oskar Markosentzat baloi hori eskuin hegalean, eta eskuin hegaleko jokalariak berriz ere igorrekoarentzat. Mikel San Jose Inigo Martinezekin jokatu du, erdiraketa, Aritz Aduritzek borrakatuko du baloi hori, buru zukitu du, baina ez du behar izan duen lekura bideratu, eta ateko sakea Razinentzat berriz ere. 17. minutua ja, El Sardinero futbol zelaian, Razinek bat, Atletikek huts. Inigo Martinez bularrez Cesar Diazen aurrean, baloia babestu du, eta ongi jokatu du Mikel Valentziagarekin. Inigo Martinez berriz ere baloiarekin, Mikel Valentziagarentzat, eta berriz ere ondarrukoak du baloia. Mikel San Jose bere posizioa atzeratu du, zentralen artean sartu da, eta Daniel Bibiani pasadio baloi hori. Honek eskuine galera ireki du baloia, eta De Marcosek Beñatekin jokatu du berriz ere. San Joseren pasea ona Gaizka Larrazabalentzat, bikain hegaleko jokalari gaztea, ari hartzean da Larrazabal,
zabaldu egin du baloia De Marcosentzat, honek erdiratu, eta oso adi Iñaki Olaortua defentsa lanetan, baloi hori alboko zakera desbiratuz. Ongi orain Mikel San Joseren pasea, Gaizka Larrazabalek ongi ikusi du Oskar De Marcos, eta honen erdiratzea Iñaki Olaortuak desbideratu du. Atletikeko talde osoa orain Racingen zelai barruan, Daniel Bibian zelai erdian bakar-bakarrik, Buñuelek Kaiorgarekin jokatu nahi zuen, ongi kokatua Inigo Martinez. Baloi luze orain Ibai Gomezentzat, ezker hegalean Santutxukoa, Olaortua du aurrean, atzera egin dio baloia Beñati, Kaiorgaren presioa ona, berez ere Beñat baloiarekin. Igorrek ez du argi ikusten, norabidea aldatu egin du eskuine galerantz, baloia luzegia izan da, Oskar De Marcos ez da heldu, eta berriz ere ateko sakea Racingen alde. Zongi ari da defentsan Santanderreko taldea, Atletikek ez du aterik aurkitzen barruko jokoan, eta momentuz Lukas Ilan oso lasai. Ez du atzean jokatu nahi, eta luze joko du atezain frantziarrak. Baloia luze, joda buruz, ongi Mikel San Jose borrokan, Beñatek berreskuratu du baloi hori. Valentziak luze, Buñuel eta Ibai Gomez borrokan, Buñuelek ukitu du baloi hori, ongi joda orain zelai erdian, Álvaro Zejudorentzat, falta dirazi du takon epaileak. Zejudokarin jarri du martxan baloi hori. Buñuel berriz ere, Ortiz, eta honek Olaortuarekin jokatu du. Aritxaduriz presioan, Figuerasen pasea ez da ona izan, Daniel Bibianek moztu du, gogorra oso orain Olaortuaren sarrera hori, epaileak abantaila eman dio Atletiki, Aduriz bakar-bakarrik erdiratu, ari hartzean Ibai Gomez, jokaldia geratu eginda, ongi orain Mikel Bezga baloiaren norabide aldatuz, ezkerre galerantz, Valentziagak orain San Joseri, eta honek berriz ere Beñatekin. Baloia goratu du Igorrekoak, ateko sakea Racingen alde. Epaile jaunak ez du aurreko jokaldia ahaztu, eta txarteloria erakutsi dio Iñaki Olaortuari. Sarrera gogorra egin dio Beñati zelai erdian, epaileek abantaila eman du, baina jokaldia bukatu eta gero txarteloria atera dio Barakaldoko jokalari ohiari. Luze Lukas Idanek, Inigo Martinez Ezardiazekin borrokan, falta eskatzen zuen aurrelariak, epaileak ez du ezer ikusi, Ortizek du baloia, Kitoko berriz ere Ortizekin, Kitoko berriz ere, baloia luze orain zazpi zenbakiarentzat, Mikel Valentziaga leian, baina oso ongi Berto Kaiorga. Hortxirudetan Iñaki Olaortuak eginiko falta. Baloi luzeak Kaiorgarentzat, honen pasea ona Buñuelentzat, eta eskuin lateralak baloi atzeratu du. Ortizek du baloia oraingoan, eta Lukas Idani atzeratu dio baloi hori. Luze atezainak, joda borrokan, Daniel Bibianekin, baloia buruz Zejudorentzat, Abraham Minero ezkerretik. Baloia luze joan zaio ezkergaleko jokalariari, parkamena eskatzen zuen, alboko sakea Atletiken alde. Hortxe Oskar De Marcos iruditan, atzera jokatu du San Joserekin, honek boleaz baloia luze, Olaortuak moztu du baloi hori, hala ere aldaratzea Mikel Bezgak jaso du, Atletiken erasoko jokaldia berriz ere, oraingoan ezkerregaletik Mikel Valentziaga, Buñuel du aurrean, baloia Ibai Gomezi atzeratu dio, eta honek Mikel San Joserekin jokatu du. San Josek norabide aldatuz Daniel Bibianentzat, eta honek gehiago Oskar De Marcosentzat. Mikel Bezgak orain ezkerrera bidali du baloi hori, Valentziagarentzat kontrola ona izan da, Beñatek du baloi ardian, Bezgarekin jokatu du,
Kitokoren presioa ona zen, hala ere, gasteiztarrak Mikel San Joseri pasea ematea lortu du. Atletik Racineko taldea bere zelaian sartzen. Ona orain Iñigo Martinezen pasea De Marcosentzat, erdiraketa, Adurizen errematea, baina kanpora bidali du burukada hori donostiarrak. De Marcosen erdiraketa oso ona izan da, Adurizek bakarrik egin du burukada hori, baina ez du asmatu norabidea ematerakoan. Hortxe errepikapena, De Marcosen burukada, Adurizen errematea, baina kanpora joan zaio donostiarrari. Beste ateko sake bat, Racingen alde, Lukazidan baloiarekin, Beñat presioan, baloi luze orain, atezain frantziarrak, Cesar Diazek buruz jokatu du, ongi orain, Mikel Bezga baloi hori errekuperatzen, Aritz Adurizekin jokatu du, Adurizek baloia pasatzen utzi, Gaizka Larzabalek ez du ulertu, ongi orain, Oskar de Marcos jaurtiketan, baina Laguardiakoaren jaurtiketa eskuin zutoinetik haratago joan da. Osongi Aritz Aduriz baloia paseratzerako orduan, Racineko defentsak ez du kontrol hona egin, Oskar de Marcosek gari hartzean berreskuratu, ez du birritan pentsatu, eta jaurtiketa eskuinez, eskuine galeko jokalariak. Atletik gora, hortxe errepikapena, Oskar de Marcosen jaurtiketa, Lukazianek babestun duen atetik, kanpora. Aurrera pausua eman du talde zurigorriak azken minutuetan, baloia betza guztia du, aukerak pilatzen ari da, baina momentuz ez du Lukazianen atea zulatzea lortu. Giro bikaina gaurkoan Sardinero futbol zelaian, jende ugari bildu da, partidare oso polita Racing eta Atletik talde mitikoen artean, osagai guztiak batzen zituen neurketa honek, eta jendea animatu egin da. Iñigo Martinezek atzera Daniel Bibianentzat, Gasteizkoak Mikel San Joserekin jokatu du, eta honek berriz ere Daniel Bibianekin. Ongi orain Beñat, Mikel San Joserekin, zentralen erdian sartun da jokalari naparra, Mikel Bezgarekin jokatu du Daniel Bibianek, honek eskuinera zabaldu nahi zuen, pasea ez da hona izan, Álvaro Sejudok moztu du, Joda baloiarekin, Daniel Bibianekin borrokan, Gaztea baloia babesten, eta Jodaren falta adierazi du takon epaileak. Ez du denborari galdu nahi Atletikek, Mikel San Josek oso azkar jarri du baloi hori martzan, Iñigo Martinez Racingen zelaian sartun da. Mikel Valentziaga baloiarekin, Beñatekin jokatu du erdian, honek Bezgarekin, baloia ona Gaizka Larrazabalentzat, Gaztea orain zelai erdian, ongi Beñat, Cesar Diazen aurrean baloia babestuz, baloia ona orain Mikel San Josek eskerre galera, Txeokago Ibai Gomez, ongi egin dio izkin Kaiorgari, bikain santutxukoa, baloia luze orain Valentziarentzat, erdiraketa, Aduriz errematea, eta Lukas Idan berriz ere Jaun Andreok. Atletiken beste jokaldi polit bat, Valentziagaren erdiraketa, Adurizen errematea ona, baina atezain frantziarrak berriz ere ez diotzi donostiarrari gola egiten. Jokaldia bikaina izan da Atletiken aldetik, eta Lukazianen erantzuna bikaina berriz ere. Hortxe errepikapena, Adurizen errematea, eta oso ongi Lukas Idan Gaztea. Hortxe berriz ere, errematea eta atezainaren geldiketa. Iñigo Martinez baloiarekin, ez du lagunik ondoan, baloia luze Mikel Valentziagarentzat, Zumarragakoak Buñuel Duarrean izkin egiten saiatu da, ongi defentsa lanetan Santanderko jokalaria. Ibai Gomez Beñatekin jokatu du, Igorrekoak ez du argi ikusten, baloia Mikel San Joserentzat, eta honek Aritz Adurizekin jokatu du. Aritz Aduriz ia zelai erdian Jaun Andreok.
Baloiaren norabide aldatu du orain Iñigo Martinez. Martinezek pasea bikaina Oskar de Marcosentzat, erdiraketa. Jordi Figuerasek buruz urrundu du baloi hori. Ongi orain Orpoz Álvaro Cejudo, Cesar Díaz kontraesoan, bikain berriz ere Daniel Bibian gaztea. Oso ongi gurutxatu da Gasteizkoa eta baloia betza berriz ere zuri-gorrientzat da. Iñigo Martinez baloiarekin. Ibairen laguntza nahi du, hortxe Santutzukoa. Meñatek inokatu du berriz ere Ibai. Baloia zabaldu, pasea labur geratu da, ongi Aitor Buñuel. Baina Mikel San Josek baloi hori berreskuratu du. Gaizka Larrazabalari hartzea pasea ona. Valentziarentzat honek erdiratu eta erdiraketa luzegia izan da. Hala ere, Marrazainak jokoz kanpoko posizioa adirazi du. Mikel Valentziagaren jokoz kanpokoa. Pasea hor zen, Mikel Valentziaga hor ikusten duzue, aria barruan sartua zegoen, baloia pizka luze joan zaio, erdiraketa luzegia. Lehen ordu berdia igaro da jada. Ongi orain jo da baloia Abraham Minerorentzat, honek luzeago Álvaro Cejudorekin. Andaluziarra baloia Mikel Bezgaren aurrean babestuz, berriz ere Minerorekin jokatu du. Cesar Díaz aria barruan, Jodarekin jokatu du orain. Golegilea aria barruan, estropezu egin du, eta oso ongi berriz ere Daniel Bibian. Ibai Gomezek baloiaren norabide aldatu du, kontraesoa Atletiken alde, ongi Gaizka Larrazabalek buruz, kontrola luzegia izan da, eta oso adi Lucas Zidane, oso partida serioa egiten ari da atezain frantziarra. Ongi pase luzea, kontrola ere ona izan da, pixkat luze joan zaio, eta Lucas Zidanek hartu du baloi hori abantaila guztiarekin. Hortxe hor, errepikapena, Abraham Minero eta Gaizka Larrazabalen arteko borroka, gaztearen kontrola, eta aldaratze hori Lucas Zidanentzat. Hortze, Jordi Figueras zenuten iruditan. Falta adierazi du orain epaile jaunak, Gaizka Larrazabalek eginako falta. Zaio bat ere gustatu Abraham Minerori Gaizka Larrazabalen falta hori. Gaztearen kontra jo du. Eta epaileak falta hori adierazi du. Álvaro Cejudo baloiarekin, Aitor Buñuelek aria hartzean, jaurti eskuin hegaleko jokalariak, baina bere jaurtiketa gora joan da. Iago Herrerin haserre oso bere taldekideekin. Presio gabe zegoen Aitor Buñuel, ez du birritan pentsatu, jaurti egin du, eta bere jaurtiketa langa gainetik joan da. Hortxe errepikapena, jaurtiketa oso desbideratua. Mikel Bezgaren burukada ona, Gaizka Larrazabal Minerorekin nor baino nor gehiago, epaileak biak deitu ditu. Ez da kontra egiten duten lehenaldia, eta epaile jaunak ez du partida eskuetatik joatea nahi. Hortxe ditugu hirurak izketan, Minero ez dago konforme. Orain eskua luzatu dio Gaizka Larrazabali, honek ez du ikusi, eta bere posiziora bueltatu da ezker hegaleko jokalaria. Hortxe irudietan berriz ere ikusten dugu ezker besoaz Gaizka Larrazabalen burua jo duela Racingeko jokalariak, eta epaileak ondo adierazi du falta hori.
Ortiz baloiarekin, pase hasta ona izan, eta kornerra izango da oraingo honetan Atletiken alde. Zelaiaren ezkerraldetik aterako du Ibai Gomezek korner hori, eskuin bikaina du Santutxukoak. Atletikek berriz ere 5 jokalari sartuko ditu area barruan, aurrekoan Inigo Martinezek erremate ona egin du, ea oraingoan. Baloia lehen zutoinera, Jodak urrundu du, Kaiorgaren urruntzea ez da ona izan, Daniel Bibianen hartzean, pasea Gaizka Larrazabalentzat, Beñatek norabidea aldatu dio baloi horri, eta jokoz kanpoko posizioan zegoen Inigo Martinez. Ongi orain defentsa lanetan, Santandergo taldea, Jodak oso ongi luzatu du baloi hori buruz. Errepikapena, Inigo Martinezen jokoz kanpokoa. Okasian jarren ez zuen martxan baloi hori, ere epai jaunak izan dio eskerrexerago atera beharko zuela. Jordi Figueras zabal egin da, veteranoa da Jordi Figueras, bigarren maila Betizekin irabazitakoa, Espainiatik kanpo urte luzez jokatutakoa, eta Errusiako Superkopa irabazi zuen jokalari honek Rubin Kazan taldearekin. Minero eskerregaletik Gaizka Larrazabal aurrean, baloia atzeratu dio Ortizi, honek ongi orain Cesar Diaz area barruan, eta falta egin dio Daniel Bibiani. Oscar de Marcos alboko sakean. Falta izan da, Mikel Bezalentzat, eta Daniel Bibianek du baloia orain. Baloia luze Mikel San Josek, Ibai Gomez borrokan, ongi Aitor Buñuel, eta baloi hori Lukas Zidanek du berriz ere. Jordi Figueras baloiarekin, Mikel Bezga presioan, ongi orain atesan Fraintziarra baloia eskerrera bidaldiz, Minero gain hartu di Oscar de Marcosi buruz, Gaizka Larrazabal baloia luzatzen, eta berriz ere baloia Razinentzat. Azken 10 minutuetan sartu gara Jaun Andreok, Razinek bat, Atletikek huts. Ongi orain aritza duzen presioa, hala ere bikain irten da Lukas Zidan, alboko sake izango da berriz ere Razinen alde. Ditu baloia, ez du presiorik, bainat du orain aurrean, eta baloia luze Frantziarrak. Cesar Diaz eta Bibian borrokan, bikain gazteiztarra, eskuin hankaz luzatu du baloi hori, Mikel Valentziaga ezkerregalean, ez du taldekiderik, baloia Ibai Gomezentzat, eta falta zelai erdian Álvaro Zejudok. San Jose baloiarekin zelai erdian, Beñatekin jokatu du, igorrekoak berriz ere Mikel San Joserekin, eta honek Gaizka Larrazabali zabaldu dio baloia eskuine galera. Gazteak ez du argi ikusi, eta berriz ere atzera. Atletikek ez du inolako presarik, baloia betza dute zurigorriek, Razin bere zelaian sartua, ongi kokatua, eta orain Ortizek moztu du baloi hori. Hala ere, ongi Ibai Gomezen presioa, baloi hori zurigorrientzat da berriz ere. Ibai Gomez, Beñat, Ibai Gomezekin eskerraldean, Santutxukoak Buñuel du aurrean,
Ongi egin dio izkin Santutxukoak, eskerre zerdiratu, ongi Lukas Iran berriz ere. Oso seguru lehen zati osoan zehar, atezain frantziarra. Baloia kanpora botako du, Gallardo lurrean da, min hartu du eskuinegaleko jokalariak, eta medikoaren lana beharko du. Esker belaunean egin du min jokalariak, hortxe dugu epaia ere behak eta lanetan, Atletiko jokalariek urre edateko aprobetxatu dute geldialditxo hau, lehen zatiari 5 minutu, baina zaizkio falta, eta momentuz Razinek aurretik jarraitzen du. Ematen du Gallardo ez duela arazorik izango partidan jarraitzeko. Jokalariak hala ere ura edaten ari dira oraindik ere. Ez dute inolako presarik, aurre denboraldiko partida da. Eta oraindik ez daude egoera fisiko hoberenean. Laguneko epaia baloiarekin. Botea egingo du, Atletikeko inor ez da joango, eta baloia Lukas Iranentzat izango da. Hortxe ba, baloia jadanik atezain frantziarrarentzat. Jordi Figueras baloiarekin. Ezkerrez baloia luzatu du, Cesar Diaz eta Daniel Bibian berriz ere borrokan, alere baloia alboko zakera joan da. Bibianek azkar atera du Iago Erreninekin, eta atezainak baloia bueltatu dio gazte-iztarrari. Mikel San Jose, berriz ere Daniel Bibian. Jodan du aurrean, Mikel San Jose, eta Bibianekin jokatu du berriz ere. Honek baloia eskuina galera zabaldu Oskar de Marcosentzat, Mikel Zgarrekin jokatu du Laguardiakoak, eta baloia berriz ere Mikel San Joserentzat. Orain ezkerre galetik Mikel Valentziaga, baldikoa egin nahi zuen Ibai Gomezekin, honek ez du ulertu, San Josek baloiaren norabidea aldatuz, pasea ona de Marcosentzat, erdiraketa, Bularrez Adurizek, jaurti eta berriz ere Lukas Iran. Berriz ere atezain frantziarra. De Marcosen erdiraketa ona zen, bikain jeitsi du baloi hori Bularrez Adurizek, bere jaurtiketa ona zen, baina Lukas Iranek erantzun bikaina eman dio berriz ere. Razinek gero kontraeraso saiakera egin du, Daniel Bibianek baloi hori moztu du falta gabe, eta Atletik baloiarekin berriz ere. Ongi Gaizka Larrazabal, bi aurkari atzean utziz, eta orain falta Atletiken aldekoa da. Beñatek baloia harin jarri nahi du martzan, baina epaiak ez di utzi. Hortxe Madurizen jaurtiketa eta Lukas Iranen erantzuna. Beste geldikako jokaldi bat, Ibai Gomez izango da berriz ere arduraduna, Atletikeko 5 jokalari area barruan daude. Arresian gizon bakarraiak jarri du atezain frantziarrak. Direketa ona, luze joan da, Ortizek baloia babestu nahian, ongi Inigo Martinez, alboko sakia izango da Atletiken alde. Aurre hartu dio Ondarruko atzelariak Ortizi, eta baloi hori alboko sakera joan da. Mikel Valentziagak jarriko du ezkerre galetik baloi hori martxan, ea norekin jokatzen duen. Beñatekin, Beñatek Mikel Valentziarekin, honek erdiratu, Aduriz errematera, ez da heldu Donostiarra, baloia babeste saiatu da orain Gaizka Larrazabal, Minerok aurre hartu dio, eta kontraeraso saiakera berriz ere oztopatu egin du Daniel Bibianek. Ongi orain Orpo Ibai Gomez, Beñatekin jolastuz, igorrekoa Mikel Bezgarekin,
berriz ere Santutxukoa, bainaren kanpoko aldekin Valentziagarekin, bikoa ezkerregaleko jokalarien artean, izkin egin dio Ibai Gomez Kortizi, baloia San Joserentzat, eskuine galera Oskar de Marcosi, ongi Minero buruz. Zejudo ongi egin dio izkin Mikel Bezgari eta gasteiztarraren falta. Txartel horia atera dio Epai jaunak, aurrekoan Iñaki Olaortuari atera dio, txartel hori bat du talde bakoitzak. Minutu bakarra lehen zatiari agur esateko, Rasinek aurretik jarraitzen du momentuz, 10. minutuan Jodak egin du gola buruz. Hortxe Mikel Bezgak eginiko falta. Fidera zirudietan, Lukas Zidanekin jokatu du ezkerregaleko defentsak. Berriz ere Figueras baloiarekin, baloi hori luzatuz, ongi Bibian, borroka bizian ari dira Cesar Diaz eta Daniel Bibian lehen zati osoan zehar, momentuz gaztea nagusi. Minero jarriko du alboko sakea martxan, Kitokorekin jokatu du, eta honek Jordi Figuerasekin atxeratu du baloia. Luzapenean gara Jaun Andreok, minutu bat luzatuko da lehen zati hau. Onduran, Kaiargo, Ortizekin jokatu du, berriz ere eskuine galeko jokalaria, Kitoko, Buñuel zuen eskuman, ez du ikusi, orain erditik Kaiargorekin jokatu du berriz ere, orain bai, Buñuel eskuine galean, Daniel Diazen mugimendua ona zen, baina ez du argi ikusi. Eskuine galeko jokalariak. Ongi orain Ibai, bikain Kaiargo, erdiratu egin du, ondo Inigo Martínez defentsa lanetan, penaltia eskatzen dute Rasineko salek, epaiak ez du ezer adierazi, eta falta egin dio Kaiargok Mikel Valentziagari. Hortxe ikusten dugu Zumarragako jokalaria, eta txartel horia erakutsi dio epaile jaunak Kaiargori. Hortxe Kaiargoren falta Mikel Valentziagari. Eskuine galeko jokalariak barkamena eskatu dio Zumarragakoari, eta falta izango da Atletiken alde. Jago Herrerinek aterako duen falta. Luze Herrerinek, Aduriz borrokan Kitokorekin, ongi Donostiarra, buruz Gaizka Larrazabal, ongi Iñaki Olaortua, eta epaile jaunak lehen zatiaren bukaera adierazi du jadani. Gogoratu Jaun Andreok, Jodak egin duela gola 10. minutuan, Racing de Santander aurretik da markagailuan, Racing bat, Atletik huts. Atxeden aldira goaz.
Martxan gara jaun Andreok jada bigarren zati honekin. 22 protagonistak jadanik berdegunean. Atletiken aldetik ez dago aldaketarik. Razinek ordea bi aldaketa egin ditu. Jada protagonistak prest. Razinek jarriko du martxan baloia bigarren zati honetan. Gogoratu oraindik ere Razin aurretik dela. Jodak gola sartu du 10. minutuan, golegilea aulkian geratu da bigarren zati honetan. Siberiok hartu du bere postua 30 zenbakiarekin. Lukas Idan protagonista izan da lehen zatian. Geldi eta harrigarriak egin dizkio Aritz Adurizi. Eta oso partidua serioa egiten ari da Zinedine Zidanen semea. Aritz Adurizaria barruan orain, kontrola ezaio ongi urten. Mikel Bezga ari hartzean, eskuinez jaurtiketa. Defentsak oztopatu egin du eta Gaizka Larrazabal eskuine galean baloiarekin. Minero du aurrean, ongi orain Zejudo defentsa lanetan bere burua lurrera botaz. Baloia bestuz ongi orain Razineko jokalariak. Minero Gaizka Larrazabalekin, Beñat orain ari hartzean erdiratu Igorrekoak. Aritz Aduriz aria barruan jeitxe eginda eta jokoz kanpokoa adierazi du Marrazan jaunak. Ola Hortua eta Aritz Adurizen arteko borroka izan da. Ola Hortuak oratua zuen aurrelari donostiarra, baina jokaldi hori baliogabetua zegoen jadanik. Marrazainak argi ikusi du donostiarra jokoz kanpoko posizioan zegoela. Ortiz baloiarekin, Zejudorekin jokatu du. Baloia ona da. Gallargo aria barruan, bat-baten kontrakoa. Ongi Iago Herrerin, oso ongi atezain Zurigorria. Ongi orain defentsan Atletikeko jokalariak. Gallargo baloiarekin eskuine galean, De Marcos du aurrean. Izkin egiten saiatu da. Ongi Inigo Martinez orain lanean Moi Delgadoren aurrean. Moi Delgado ere bigarren zati honetan irten da. Cesar Diazen toki hartu du. Ongi Atletikeko defentsa, oso ongi Iago Herrerin. Bikain Álvaro Zejudo, ongi defentsa lanetan Mikel San Jose, Bibianen akatsa. Oso adi Iago Herrerin. Arazoak urrunduz. Aritz Adurizen falta zelai erdian, Ortizi ekiniko falta, epaiak ez du dudarik, eta txartelodia adierazi dio aurrelari donostiarrari. Hortxe nor baino nor Ortiz eta Aritz Aduriz, ez dago konforme aurrelaria, ez dago konforme ere Ortiz, baina falta Razinen aldekoa izango da. Bi txartel, atera dizkio epaiak talde bakoitzari. Lehenengo hirurak lehen zatian, Adurizen hau bigarrenean. Ongi Mikel Valenciaga baloia berreskuratuz. Bezga eta Ibai Gomez baloia galdu du Santutxukoak. Kitokok berreskuratu du baloi hori. Zejudok baloia Gallargorekin jokatu du. Erdiratu egin du eskuine galekoak. Baloia luze, ez da helduko Moi Delgado. Ongi irten da Santandergo taldea bigarren zati honetan. Hortxe lehengo jokaldiaren errepikapena, Siberoren saiakera, aurretik Gallargoren bat-baten kontrakoa. Herrerinen erantzuna benetan bikaina. Luze orain Atletikeko atezaina, Aritz Adurizek buruz luzatu. Aldaratzea Jordi Figuerasentzat eta baloia Lukas Ziraik du oraingoan. Frantsesak baloia luze, Siberiok borrokatuko du baloi hori, Daniel Bibian gurutzatu zaio, ongi Gasteiztarra. Gallargo berreskuratu du baloia, Buñuelekin jokatu du, eta honek Ortizekin berriz ere. Eskuine galean du baloia Razinek orain. Ortizek
Iñaki Olartuarekin jokatu du, eta honek bere atezainari atzeratu dio baloia. Zidanek eskerrez Minerorekin. Minerok eta Gaizka Larrazabalek arazoak izan dituzte lehen zati horretan. Pixkat berotu dira biak alabiak, ea bigarren zati honetan zelan irtetzen zaizkien gauzak biei. Jordi Figuerasek atxera, Luka Zidanekin jokatu du, atezainak ez du inolako presiorik, ez du presarik, bere taldea aurretik da markagailuan. Ongi orain Eskuinez, Minerorentzat baloi hori, pasea bikaina izan da Mineroren kontrola ona, Oskar de Marcos bere burua lurrera botaz, abantaila eman die orain Santandergoi epai jaunak, urrundu egin du baloi hori Inigo Martinezek, baloia baestuz. Aritza Duriz, bainaten pasea ez da ona izan, Ongi Ortiz baloia berreskuratzen. Atletik bere zelaian, eta momentuz lehen 5 minutu hauetan kontrola Racingena da. Alboko marran jadanik ikusten ditugu Atletikeko jokalari batzuk beroketa lanak egiten, Nolazkoain eta Sanzet dira hain zuzen ere. Kitoko baloiarekin, iskin egin dio Mikel Bezgari parkatu, hala ere baloia atzeratu du, eta Zidanek du baloia berriz ere, eskerrez Minerorekin jokatu du, Horpos baloi hori luzatu nahi zuen, ongi Gaizka Larrazabal. Gaizka Larrazabal eskuine galdean, Beñati baloi hori, Beñatek baloia ongi bota du De Marcosentzat, erdiraketa, ongi Jordi Figueras, hala ere Gaizka Larrazabalek baloi hori berreskuratu du, bere erdiraketa, Jordi Figuerasek urrundu du berriz ere. Atletiken presio altu horrek erantzuna eman du, Gaizka Larrazabalek baloiar oso arriskutsua berreskuratu du Racingen zelaian, erdiraketa ona izan da, baina Figuerasek urrundu du arriskua. Ibai Gomez orain baloia atzeratzen, Bibian De Marcosekin, Laguardiakoa Moi Delgado presioaren jabe izan da, baloia Jago Herreninentzat, eta atezainak eskerrez urrundu du. Ongi Buñuel, Siberiorekin jokatu nahi zuen orain Álvaro Sejudok, eta Bibianek arriskua urrundu du orain. Miguel Bezga eta Kitoko nor baino nor leian zelai erdian, Ibai Gomezek baloia berreskuratu du, eta Zurigorrientzat da baloia betza berriz ere. Zalego Zurigorria entzun dezakegu armaietan, jende nahikotxo urreratu da El Sardinerora, eta sarrera beretan bikaina. Hor berriz ere Gaizka Larrazabal eta Minero nor baino nor, partia guztia daramate lehia bizian, eta Atletiken aldeko falta adirazi du epai jaunak. Ongi Gaztea eta Minerok falta egin dio Gaizka Larrazabali. Eskuine galetik aterako du falta hori Ibai Gomezek, hortxe errepikapena, iskin egina izan dio Gaizka Larrazabalek, Minerok falta egin dio, eta hortxe biak oraturik. Aipatu bezala, partida guztia daramate tikitaka bizian. Geldikako jokaldian, Atletikeko 5 jokalari área barruan, Ibai Gomez jaurtiketan, baloia lehen zutonera, ez da Atletikeko inor heldu eta Beñatek hartuko du aldaratze hori ezkerre galean. Atzera jokatu du Mikel Valentziagarekin igorrekoak, honek berriz ere erdiratu du, Bibian saiatu da buruz, Luka Zidan bigarren denboran. Ortizekin jokatu du atezain frantziarrak, eta honek Jordi Figuerasekin. Minero, Gaizka Larrazabal du aurrean, berriz ere Figuerasekin jokatu du, presio altua oraingoan Atletikek, ongi irten da Figueras Ortizekin jokatuz, Zejudo Kolahortuarekin, eta Barakaldoko jokalari hoiak, luze jokatu nahi zuen Kaiargorekin, ongi Mikel San Jose bere burua lurrera botaz. Alboko sakeaz Racingen alde. Hortxe ikusten dugu Luka Zidan arazoekin, Daniel Bibianen aurrean, eta alboko sakea Racingen alde. Álvaro Zejudo, Gaizka Larrazabal
baloi horretara heltzeko irrikitan, ez da heldu, orain, Iago Herrerinek luz ezkerrez, bakarrik Beñat, ongi txidio baloia Mikel Bezgari, Inigo Martinsentzat baloi hori, Daniel Bibianek berreskuratuko du, Iago Herrerirentzat baloia, luze atezain zuri-gorriak. Beñatek baloia pasatzen utzi, ongi Buñuel, Beñaten presioa du hegaleko jokalariak, eta Iñaki Olaortuarekin atzeratu du. Ikusten dugu Gaizka Garitano área teknikoan, pentsako orderiokoa, Atleti kontrarasoan, Beñat ezkerre galera zabaldu, Ibai Gomezek du baloia, Mikel Valentziagaren laguntza du, kanpoko aldekin erdiratu du Santutxukoak, ez da inor heldu Atletiken aldetik, Mikel San Jose, Bibianekin jokatu du, honek Oskar De Marcosekin gehiago zabaldu dio, Larrazabaldi, erdiratu, Mineroren gorputzean jo du baloi horrek, aldaratzea Oskar De Marcosek erdiratu nahi zuen berriz ere, ez da aldu, epaiak abantaia eman dio orain Racing'i, Álvaro Sejudo baloiarekin, ongi Racingeko jokalaria, bi jokalarien artean baloia Kitokori, eta Ortizek eskuin hegalera aldatu du baloia. Buñuel Baionarekin, Kitoko, baloia Kaiargorentzat, honen erdiraketa, ongi Inigo Martínez defentsa lanetan, bikain ondarrukoa. Kaiargoren baloia benetan arriskutsua zen, pozoin zijoan, eta bere burua lurrera botaz, ezkerrez urrundu egin du arriskua Inigo Martínezek. Baloiona Kaiargo Kortizentzat, aria barruan da, veteranoa, erdiratu, eta Beñate kornerrera. Iago Herrerinek intentsitatea eskatzen die, bere taldekidei. Bigarren zatian, lehen kornerra izango dute Racingeko jokalariek. Kaiargo izango da arduraduna, eskuinezkoa gora, estrategia jokaldia, Racingeko 6 jokalari aria barruan. Zela moldatzen diren zuri-gorriak, defentsako lanean. Inigo Martínez laguntza aske, Kaiargok azpitik atera du baloi hori, Olaortuak ez du asmatu, Kaiargorentzat berriz ere, Buñuelek erdiratu, eta arriskua urrundu du Mikel Bezgak. Hala ere aldaratzea Mineirori heldu zaio, berriz ere Kaiargorentzat eskuin hegalean baloia, iskin egin nahi dio Bibiani, erdiratu eskuin hegaleko jokalariak, luze egi, eta De Marcosentzat abantaia. Kontraerasoan urten nahi du Laguardiakoak, ongi jokatu du Larrazabalekin, baina Kitokok baloi hori berreskuratu du Racingen alde. Sejudo baloiarekin, Kaiargorekin jokatu du, ez dago faltarik bertan, Mikel Valentziagak baloia atzeratu eta Herreinek luze. Alboko sakea Racingen alde. 15 minutu pasa dira dagoeneko, markagailua ez da mugitu, Jodak egin du bat eta utzekoa 10. minutuan, eta oraindik horrela darrai markagailuak. Racingek bat, Atletikek huts. Olaortua baloiarekin, Lukasianekin jokatu du, Aritza Duriz presioan, laguntza eske Lukasidan, eskerrez Minerorekin jokatu du, kontrola ona, ongi Sejudo, eta baloia berriz ere Lukasidanek. Borrokan Minero eta Oskar De Marcos, alboko sakea Atletiken aldekoa izango da. Atletikek aldaketa asko egin ditu 11koan. Atzo jokatu zuten jokalarietako asko etxean geratu dira. Gazteenek izango dute aukera gaurkoan. Aprobetxatzen duten. Mikel Valentziaga ezkerre galean, Beñatekin jokatu du. Igorrekoak Daniel Bibianekin. Eta honek eskuine galera bidali du baloia Oskar De Marcosentzat. Beñat erditik, Mikel San Joserentzat.
Naparrak norabidea eskuinera aldatuz, kontrola ona Oskar de Marcosek. Gaizka Larrazabalekin jokatu du. Itoko du aurrean, ongi Gaizka Larrazabal. Ea erdiratu dezakeen, ongi erdiraketan. Marrazainak falta adierazi du. Gaizka Larrazabali eginiko falta. Min hartu du Gaizka Larrazabalek, hor ikusten dugu lurrean etzanda. Erdiratu egin du, baina Moi Delgado berandu heldu da. Eta jo egin du gazte bilbotarra. Kexu da Gaizka Larrazabal, hortxe ikusten ditugu Atletikeko midikuak. Kornerraren ondoan aterako du falta Atletikek. Berriz ere, Ibai Gomez jaurtitzaile honetan. Atletikeko 5 jokalari area barruan. Altuak dira oso, Mikel Bezga, Mikel San Jose, Daniel Bibian, Inigo Martinez eta Aritza Duriz. Donostiarrak burukada batzuk izan ditu lehen zatian, baina Lukas Zidanek ez dio gola egiten utzi. Arresian, jokalari bakarra. Eskua gora Ibai Gomezek, erdiraketa ona, Mikel San Joseren errematea kanpora. Kanpora jaun Andreok. Beste erremate bat geldikako jokaldian. Berriz ere, ezin izan dute Lukas Zidanen atea zulatu. Aldaketak orain Atletiken, Mikel Bezgak eta Daniel Bibianek zelaia utziko dute. Oian Sanzetek eta Peru Nolascoainek jokatuko dituzte azken 30 minutu hauek. Hortxe Daniel Bibian zelaia uzten. Peru Nolascoainek defentsa lanak egingo ditu Inigo Martinezekin batera. Oian Sanzet aldiz zelai erdian kokatuko da. Gaztea denboraldi aurre bikaina egiten ari da. Numantzaren aurka bikain jokatu zuen, West Hamen aurka penaltia bota zuen Panenka erara. Ez zuen presiorik izan. Ea gaurkoan nola moldatzen den. Valentziaga alboko sakean Sanzetekin jokatu du. Zelai erdian da. Perurekin jokatuko du. Zumaiarrak ez dauka inolako presiorik. Eta Beñatekin jokatu du barrutik. Beñatek baloia zabaldu Oskar Marcosentzat. Honek Larrazabaletzat. Ari hartzean Oia Sanzet bakar-bakarrik. Ongi ezkerre galera Mikel Valentziagarentzat. Zumarragakoak Buñuel du aurrean. Eta baloia Ibai Gomezi pasadio. Berriz ere Mikel Valentziaga baldikoa Oian Sanzetekin. Ez da helduko Zumarragakoa. Ona zen ideia, baina ez da heldu ezkerregaleko jokalaria. Jokaldi polita Atletikek. Hortxe du irudietan Lukas Zidan, lehen zatiko protagonistetako bat. Ez du laguntzarik atezain frantziarrak. Jordi Figuerasekin jokatu du area barruan. Adurizen presioa eta gora Lukas Zidanek. Bakar-bakarrekin Inigo Martinezek, eskuinez kontrola, eskerrez bikain. Lerroak pasatzen eta falta egin dio Sibeirok. Osongi Inigo Martinez, bigarren partia du denboraldi aurre honetan. Forma hartzen ari da Ondarruko atzelaria. Ea gaurkoan zenbat minutu jokatzen dituen. Beste falta bat, orain erdirasiago kokatua, berriz ere Ibai Gomez jaurtitzaile lanetan, pertsona bakarra ezian zejudo da. Ea nola moldatzen diren zurigorriak. Baloia luze, Sibeirok urrundu buruz, Minerok luze, eta Ibaik ez du arazori nahi, eta eskuinez urrundu du baloia. Zejudo ezkerre galean, De Marcos du aurrean, baloia alboko sakera joango da Atletiken alde. Jokalari asko eta asko alboko marratik kanpora beroketa lanak egiten. Peruk eskerrez Iago Herrerinekin jokatu du, honek Mikel San Joserekin, eta berriz ere Zumaiarrak du baloia. Sibeiro presioan, ez du arazorik nahi izan Iago Herrerinek, eta baloia kornerera bidali du atezainak.
Zireuren presioa ona zen, Iago Herrerinek ez du arazorik nahi izan, eta nahiago izan du baloi hori kornerrera botatzea. Álvaro Cejudo izango da jaurtitzailea oraingo honetan, eskuinezkoa gora, hortxe irudietan Iago Herrerinek kanpora nola bota duen, eta Cejudo jaurtitzaile lanetan oraingoan eskerraldetik. Baloia lehen zutoinera, ongi Aritza Duriz buruz. Moik baloia buruz luzatu du. Atleti kontrarasoan, Beñatek Gaizka Larrazabalentzat. Larrazabal bakarrik doa Lukas Zidane aurrera. Eta Lukas Zidanen gelditu bikaina. Gaizka Larrazabal bakarrik geratu da ari hartzean. Bere eskerrera egin du jaurtiketa. Eta Lukas Zidanek gola ez dio utzi. Oian Sanzet, ari hartzean, pase hasta hona izan, Racing kontrarasoan oraingoan, Kaiargo, bi Lauren kontrakoa da, Kaiargo, Inigo Martínez du aurrean, erdirantz egin du, ongi Sanzet defentsa lanetan. Oso ongi, Gazte Naparra, partida puskatu eginda minutu hauetan, Gaizka Larrazabalek aukera argia izan du, berriz ere, Lukas Zidanen erantzuna, bikaina. Oraingoan, Kitoko falta egin dio zela erdian, Beñat Etxeberriari. Aldaketak begira hor, Gaizka Larrazabalen aukera, bakarrik zijoan, bere eskerrera jaurti nahi izan du, eta oso ongi Lukas Zidane, Gaizka Larrazabalen jaurtiketa oztopatuz. Aldaketak orain, Racingen, Jordi Figuerasek bere tokia Oskar Gili utziko dio, eta Kaiargo izango da, talde utziko duen beste gizona. Bere tokia, Niko Hidalgo hartuko du. Oskar Gil, Atletiken Harrobian hasitako jokalaria, 24 urtekoa, orain Racingen taldean dagoena. 5 zenbakia du Oskar Gilek. Peru baloiarekin, Mikel San Joserekin jokatu du, honek Gaizka Larrazabalekin, aukera argia izan du orain dela minutu gutxi Gaizka Larrazabalek, baina ezin izan du gola egin. Beñatek Peru Nolascoainekin, honek Mikel San Joserekin, eta berriz buelta dio baloia Zumaiakoari. Cejudo presioan, ongi Beñat Mikel San Joserekin jokatuz, eta De Marcos Beskuine galean. Atletik baloia landuz, presarik gabe, hori behar dute zurigorriek. Sanzetek Inigo Martínezi pasea, Ondarrukoak Valentziaga du eskerre galean, hala ere Peru Nolascoainekin jokatzea erabaki du. Mugimenduak nahi ditu Peru Nolascoainek, San Joserekin jokatu du, Racing guztia bere zelaian, San Jose Gaizka Larrazabali luze pasana izan dio, ongi Racing defentzan. Orain, Mikel San Joseren falta Moiri. Minerok baloiaren norabide aldatu, Aitor Buñolekin jokatu du. Hortxe daukagu Niko Hidalgo irten berria. Iñaki Olaortuak, Oskar Gilekin jokatu du. Ez dauka presiorik, hala ere Lukas Zidanekin jokatzea erabaki du, orain bai, Lukas Zidanek Oianen Sanzeten presioa zuen, luze jokatu du. Niko Hidalgo eta Mikel Valentziaga nor baino nor leian. Eskuine galekoak falta egin dio Marrazainaren esanetan. Falta hori Atletikek jarriko du martxan, ez du baloia geratu nahi, Mikel Valentziaga Inigo Martínezentzat, honek Perurekin jokatu du, berriz ere hor tikitakan defentsa biak, Peru baloiarekin. Baloi ona Oian Sanzetentzat, honek Gaizka Larrazabali zabaldu dio eskuine galean, aurrean du Mineiro, bere burua lurrera bota du eta baloia kendu dio Gaizka Larrazabaldi. Hala ere aldaratzea Oskar De Marcosentzat izan da. Azken minutuetan, baloia betza erabatekoa izan da talde zurigorriarentzat. Mikel Valentziaga, Inigo Martínez, Mikel San Joseren pasea ona Oian Sanzetentzat, ari hartzean da Gaztea, izkin egin dio Kitokori, Oskar De Marcosekin jokatu, erdiraketa honek Inigo Olaortuak
urrundu nahi, Ibai heldu zaio baloi hori, berriz ere erdirak eta Ibai Gomezek, baina ez da iritzi Aritxaduriz. Hala ere, baloia berriz ere Atletikena da. Baloia berreskuratu du Racingekoek, hala ere, epaile honak falta adierazi du Atletiken alde. Beste aldaketa bat egingo du Sardinerako taldeak. Álvaro Sejudok utziko du berdegunea. Sergio Ruizek hartuko duaren tokia. Hortxe dugu Álvaro Sejudo berdegunetik irtetzen. Eteranoa da oso, 35 urte ditu. Eta kapitain eskukoa Sergio Ruizi eman dio. Hor saizen bakia. Falta arriskutsu hau Atletiken alde. Ibai Gomez berrizeri jaurtitza janetan. Atletikeko 5 jokalari aria barruan. Jaurtiketa ona, Aritza Luizen errematea, baina ez du asmatu donostiarrak. Beste aukera bat Atletikentzat. Lukas Idanek aterako du ateko sake hori. Hortxe duzue, atezain frantziarra. Gaizkaren presioa ona, Lukas Idanek baloia aurrera eta baloia berriz ere Atletikentzat. Hortxe geldikako jokaldiaren errepikapena, Ibairen erdiraketa Adurizen burukada, baina desbideratua joan zaio donostiarrari. Herrerin baloiarekin, ez du asmatu pasean, Buñuelek berreskuratu du baloi hori, San Jose du aurrean, Sergio Ruiz irten berriarekin jokatu du, honek Moirekin jokatu nahi zuen, ongi Oscar de Marcos, kontrarazoan Atletik. Beñat, honek ez du asmatu pasean, 3 aurkari zituen alboan, eta alboko sakea izango da Racingen alde. Oscar Gil baloiarekin, Lukas Ianekin jokatu du, berriz ere Oian Sanzet presioan, luze frantziarra, baloia Buñuelentzat. Niko Hidalgorekin jokatu nahi zuen, banderatxoa altxatu du Marrazainak, jokoz kanpo, baloia Atletikentzat. Mikel Valenciagak Peru Nolaskoanekin jokatu du, Zumaiarrak Mikel San Joserekin, eta honek Beñat Etxeberriarekin. Baloia eskerri galera Ibai Gomezentzat, eta honek Inigo Martinezi pasadio baloia. Ongi Sanzet protagonista izaten ari da gazte naparra minutu hauetan. Eta falta egin dio Minerok baloia ongi orain Beñatek Oscar de Marcosentzat. Ideia oso nazen, ez da heldu Laguardiakoa, eta ateko sakea Racingen alde. Ez du itxaron nahi izan Beñatek, askar jarri nahi izan du baloia jokoan. Baloia sakon Oscar de Marcosentzat, baina ez da heldu Laguardiako hegaleko jokalaria. Hortxe irudita berriz ere Lukas Idan. Bere taldekideak batu nahi ditu, ez du atzean jokatu nahi, luze joko du frantziarrak. Luze Zidanek, Mikel San Josek buruz, ongi Beñat aldaratzea Inigo Martinzentzat, baloia berreskuratu du Sergio Diazek, sako Niko Hidalgorentzat, ongi defentsalanean Inigo Martinez. Hegaleko jokalaria ongi estopatu du, eta berriz ere baloia Atletikentzat. Ibai Gomezek luze Beñatentzat, kontrarazoan Atletik berriz ere partida puskatu eginda. Atletikek orain Sanzet erdian, jokaldia geratu eginda, eta Moi Delgadok parkatu baloi hori berreskuratu egindu Santandergo taldearentzat. Kitoko erdialdean baloiarekin, iskin egin dio Beñat Etxeberriari, eskuin egalean du Buñuel, honek ez du presarik eta berriz ere erdilariarekin jokatu du. 74 minutu igaro dira jada, 15 minutu geratzen dira partida bukatzeko. Racingek oraindik ere markagailuan aurretik jarraitzen du. Falta arriskutsua orain, Beñatek Ortizi. Falta ari hartzean izan da, Ortizek iskin egin dio Beñat Etxeberriari, igorrekoari, eta honek
hor ikusten duzuen bezala, hor ikusiko duzue, Ortiz, atzetik dijoa Beñat, eta epaiaren ustetan, falta egin dio Igorrekoak. Beñatek ezetz dio altxamarrarekin, baina falta adierazia zegoen. Minero izango da arduraduna, falta oso arriskutsua izan daiteke, Atletikeko 5 jokalari esian, ea Minerok zer egitea erabakitzen duen. Eskerrez Minero, kanpora! Oso ongi loratu du baloia Minerok Atletiken esiaren aurretik, baina hala ere Jagorrerinek kontrolpean zuen egoera, eta baloi hori esker zutoinetik haratago joan da. Hortxe errepikapeina, ongi loratu du baloia, ongi bota da Jago Herrerin, kontrolpean zuen egoera, eta baloia kanpora Atletiken aldeko ateko sakea. Baloia Luz Herrerinek, Iñaki Olaortuak berreskuratu du baloi hori. Kitoko, Niko Hidalgorekin jokatu du, honek berriz ere baloia atzeratu du. Oskar Gil, Lukasenekin jokatu du, Arrobiko jokalariak, Atletikeko Arrobiko jokalariak, berriz ere eskuine galean, Buñuel baloiarekin, baloia luze, Sergio Ruizentzat, ongi Peru Nolazkoa inburuz, erdilariarekin borrokan, ongi Zumaiarra, Mikel San Josek atzera, eta Inigo Martínez baloia urruntzuen. Bakarrik Inigo Olaortua, bularrez eitsi du baloi hori, eta bere atesainarekin jokatu du. Luze orain, eskuine galera Lukas Idanek, alare baloi hori kanpora joan dela, adierazi du Marrazainak. Mikel Valentzia gairuditan, alboko sakea aterako duen jokalaria da Zumarragakoa, Inigo Martínezekin jokatu du, eta honek Peru Nolaskoainekin. Aurrera Peru Nolaskoain, falta egin dio Siberok, eskuin bota kendu dio, eta min hartu du gaztea. Eskerreko bota kendu dio Zumaiakoari, falta argia izan da, eta txartel horia gaztearentzat. Atletik orain beste aldaketa bat egiteko zain, Inigo Vicente eta Villalibre sartuko dira berdegunean, Ibai Gomezek eta Aritza Durizek utziko diete tokia. Hortxe Donostiarra eta Gernikako aurrelaria jada berdegunean. Klasinek ere beste aldaketa bat egingo du, Kitoko kanpora, eta Rafael de Vicentek hartuko du bere tokia. Inigo Vicente eskerregalean kokatu da, Asier Villalibre aurrerari lanetan. Denboraldi bikaina egin zuen Gernikakoak, iaz Bilbao Atletikekin bigarren B mailan, ea sortea dokan oraingoan. Sergio Ruiz baloiarekin, eskuine galetik, abantaia eman dio epai jaunak, Niko Hidalgo, Inigo Martínez dualboan, erdiratu, ongi Mikel Valentziaga defentsa lanetan. Moi, presioan, Luz eskerrez Zumarragakoak. Buruz Villalibre, Sergio Ruizek baloia berreskuratu, eta eskuine galera iraki du baloi hori Ortizek. Buñuel, aurrean du Inigo Vicente Irtenberria, Niko Hidalgorekin jokatu du, honek Ortizekin, berriz Niko Hidalgo, eta atzera eskuine galeko jokalariak. Oskar Gil, Racing orain jokaldia landuz, ongi Gaizka Larzabal berreskuratzen, baloia sakon Inigo Vicenterentzat, bakarrik Deriokoa, Lukas Idan du aurrean, ea zer egiten duen, Lukas Idan berriz ere Jaun Andreok. Ez du asmatu Deriokoak, Gaizka Larzabalen baloia bikaina izan da, Inigo Vicente bakarrik geratu da Lukas Idanen aurrean, Derioko gazteak ez du asmatu. Beñat orain, zelai erdian baloiarekin, Inigo Vicenterekin jokatu du, honek eskuinera ireki du baloia Oskar de Marcosentzat, Lagordiakoak erdiratu, Oskar Gilek baloia urrundu. Hortxe Sanzet, bikain gaztea, baloia zaintzen, eta falta Atletiken alde.
Beste aldaketa bat egingo du Atletikek, hortxe duzue irudietan Inigo Bizenteren aukera, bakarrik zijoan Derioko Gaztea, eta ez du asmatu Lukas Zidanen aurrean. Partida bikaina egiten ari da atezain frantziarra. Atletikek beste aldaketa bat egin du, oraingoan Iago Herrerin irten da berdegunetik, Odei Oleagak hartu du bere tokia. Arazoak dauzka Lukas Zidanek, min hartu du azken jokaldi horretan, ematen du ez duela berdegunean jarraituko, guanteak heldu ditu, medikoa bertan da, ea zer duen atezain frantziarrak. 10 minutu baino ez dira geratzen partidaren bukaerara iristeko, partida entretinegarria oso, aukera handikoa, Racingek asmatu egin du 10. minutuan, eta aurretik da markagailuan. Hortxe duzue aldaketa, Lukas Zidanek ez du berdegunean jarraituko. Lukas Diaz Arrobiko jokalariak hartuko du bere tokia. Hortxe duzue Zidan irudietan. Ez da momentu erosonean sartuko Arrobiko atezaina. Falta oso arriskutsua baita Atletiken alde. Hortxe duzue Beñat, Ibai Gomezek jada berdegune hautsi du, Igorrekoak hartuko du orain geldikako jokaldietan erantzunkizuna. Baloia loratu, Perun Olaskoain bakarrik errematean, eta atezain gazteak arazo gabe gelditu du baloi hori. Hala ere, Marrazainak Zumaiakoaren jokoz kanpokoa adierazia zuen. Beñatek baloia bikain loratu du, bakarrik zegoen Perun Olaskoain, baina arazo gabe harrapatu du baloi hori atezain gazteak. Ortiz baloiarekin, Buñuelekin jokatu du, berriz ere Ortizekin, orain barrutik Sergio Ruizekin, baina bere pasea luzegia izan da. Alboko sakea orain Atletiken alde. Mikel Valentziagak jarriko du baloi hori martxan, hortxe zenuten geldikako jokaldi horren errepikapena. Oleaga baloiarekin, eskerrez luze atezainak. Ongi Inigo Bizente borrokan, Inigo Martinez bere burua lurrera botaz. Ortizek berreskuratu du baloi horri, San Joserentzat abantaila guztia. Kanpora Odei Oleagak luze. Inigo Martinez eskerrez Oian Santetentzat, hortxe gazten aparra, baloia egalera zabaldu dio Oskar de Marcosi. Honek baloia gehiago luzatu du Gaizka Larrazabalentzat, Oskar Gilekin borrokan, ongi biak alabiak. Hala ere, Marrazainak adierazi du baloi hori irten dela, eta kornerra izango da Atletiken alde. Polita lehia, Atletikeko jokalari hoi eta Egaleko jokalariaren artekoa, hortxe duzue. Marrazainak adierazi du baloi hori irtena zela. Motzean, Beñatek, Gaizka Larrazabalek erdiratu, Oskar Gile kornerrera berriz ere. Beste korner jautiketa bat, Atletiken alde. Hortxe duzue Beñat, kornerra ateratzeko zain Igorrekoa. Ea oraingoan, nora bidaltzen duen? Eskuin eskua gora, baloia penalti puntura, kanpora Iñaki Olaortua galare aldaratzea hartu du Gaizka Larrazabalek, Beñatekin jokatu du, eskerrez erdiratu Igorrekoak, Perun Olaskoainen errematea, atezainaren eskuetara. Ongi Lukas Diaz. Ona zen, Beñaten erdiraketa ezkerrez, Perun Olaskoainek gain hartu dio Racingeko defentsari, baina Lukas Diazek ongi geratu du baloi hori. Hortxe iruditan, Gaizka Garitano Derioko entrenatzailea. Presioan orain Asier Villalibre, Lukas Diazek ez du arazori nahi, baloia
kanpora, alboko sakea Atletiken alde. Iñigo Martinez, ezkerrez Valentziagarentzat, berriz ere Iñigo Martinez, eta Ondarrukoak Peru Nolaskoainekin jokatu du. Oskar de Marcos, berriz ere Peru Nolaskoain, baloia Odei Oleagarentzat. Niko Delgado presioan, eta baloia berriz ere atxedatu du Iñigo Martinezek. Ongi orain Peru Oian Sanzetekin, iskin egin dio Racingeko jokalariari Naparrak, baloia ona orain Iñigo Vicente Gaizka Larrazabali, eskuina galetik erdiratu, eta gola Atletike, jaun Andreok, Atletiken gola, Iñigo Vicenteren pasea bikaina izan da, Gaizka Larrazabalen erdiraketa oso ona, eta Iñaki Olaortuak bere atean sartu du baloi hori. 85. minutua da, Racingek bat, Atletikek bat. Atletikeko gazten konexioa bikaina, jaun Andreok, Sanzetek Iñigo Vicenterekin jokatu du, Deriokoak luze Gaizka Larrazabalentzat, honen erdiraketa ona izan da, eta Iñaki Olaortuak bere atera bidali du. Hortxe duzue Larrazabalen erdiraketa, eta sortez txarrez Iñaki Olaortuak bere atean sartu du baloi hori. 85. minutua da, eta Atletikek partida berdindu egin du. Gaizka Larrazabalek jokatu duen azken jokaldia izan da, Kenan Kodrok hartu du orain bere tokia. Ongi de Marcos buruz, Kenan Kodro baloiarekin, ongi jokatu du San Joserekin, honek Iñigo Martinezi atzeratu dio baloia, Ondarrukoa Racingen zelai barruan. Atletik guztia Racingen zelaian sartun da, ongi Sanzet, oso ongi ari da gaztea partida honetan, baloia de Marcosentzat, eta honek Mikel San Joserekin jokatu du. Beñatek ez du argi ikusi de Marcosi pasea, eta Perurekin jokatzea erabaki du. Iñigo Martinez, honek Mikel San Joserekin, Naparrak aurrera Asier Villalibrerekin, Iñigo Vicenterekin jokatu nahi zuen ezkerrez, baina ongi defentsa lanetan De Vicente. Niko Hidalgo eskuine galean, De Marcos du aurrean, orain Mikel San Jose laguntzan, baloia atzeratu, eta Aitor Buñolentzat. Ortiz zelai erdian, baloia hori ez da ona izan, alboko sakea Atletiken alde. 87. minutua da, 3 minutu partidaren bukaerara iristeko, Racingek bat, Atletikek bat. Hortxe, Mikel San Jose zelai erdian, baloia betzarekin, Iñigo Martinezekin jokatu du, honek eskerrez luze, Kenan Kodrorentzat, Oskar Gil eta Kenan Kodro nor baino nor borrokan, azkenean Lucas Diaz atezainak hartu du baloi hori. Ona zen baloi hori, oso ongi Kenan Kodro, baina abantaia guztia atezainak izan du. Iñaki Olaortua baloiarekin, golegile gaurko arratzean, bere zorigaiztokorako bere atean sartu du. Sergio Ruizek baloia sakon orain, Niko Hidalgori, bizia da oso eskuina galeko jokalaria, iskin egin dio Mikel Valentziagari, aria barruan, berriz ere Sergio Ruizekin jokatu du, aldaratze hori, Mori heldu zaio, jokoz kanpoko posizioan egon zitekeen, baina Moik ez du barkatu. Gola egin du Moi eskerri galeko jokalariak, eta berriz ere Racing aurreratu du. Errepikapena ikusterik dagoen, jokoz kanpoko posizioan egon zitekeen eskerri galeko jokalaria Moi Delgado, Racingak ez du ezer ikusi, eta gola markagailura igo da. Hortxe zu errepikapena, Moi hortxe zegoen, justu, aldaratze hori aria barruan heldu zaio, Racingak ez du ezer ikusi, eta Racingen gola jaun Andreok. 88. minutua, Racingek 2, Atletikek 1. Odei Oleaga baloiarekin,
Peru Nolaskoanekin jokatuko du. Zumaiarrak berriz ere Oleagarekin. Atletikeko atezainak luze, Kenan Kodro baloi borrokan, Minerok du abantai osoa ongi buruz, Ortiz zelai erdian, Mikel San Joseren falta dirazi du epaiak. Bitartean beste aldaketa bat egingo du Kantabriako taldeak. Jesus Puraz irtengo da zelaira 28 zenbakiarekin. Abral Minero egin du gaurkoa. Bitartean De Vicente falta ateratzeko presarik gabe. Dagoeneko jokatu ditugu 80 minutuak. 3 minutuko luzapena izango dugu Jaun Andreok. Buñuel Baloiarekin. Atletikeko lerroak gaindituz, eskuinagaleko jokalaria, Niko Hidalgorekin jokatuko du, erdiratu, Sergio Díaz bakarrik, Sergio Ruiz bakarrik, aria barruan, bere burukada Odei Oleagak batu du. Ongi atezain zuri-gorria. Oleagak luze presa doka orain Atletikek, Villalibre borrokan, Oskar Gilek baloi hori pasatzen utzi du, eta atezainarentzat izango da baloia. Vicente eta Valentziaga nor baino nor leian. Vicente eraman du baloia Niko Hidalgo eskuinagaletik. Inigo Martínez du aurrean erdiratu. Sibeira Gaztea korpoz. Eta bikain Odei Oleaga. Partia puskatua dago. Atletiken kontrarazo saiakera. Sanzete Kenan Kodrorentzat. Ongi lanean Racingeko jokalariak. Jokaldiak eratu egin dute Atletikekoek. Ongi orain oso ongi Mikel San Jose zelai erdian. Kalitatea erakutsiz Naparra. Baloia berreskuratu egin du Sergio Ruizek. Ongi Mikel Valentziaga aurreratuz. Villalibre baloia babestuz. Inigo Vicenterekin jokatu nahi zuen. Oskar Gilek urrundu. Berriz ere Villaliberentzat baloia. Eskerregalean Mikel Valentziaga. Ez du argi ikusi. Eta atzera Mikel San Joserekin. San Josek erdiratu. Kenan Kodrok baloi hori luztatu. Baina Oskar de Marcos ez da heldu. Ateko sakea Racingen alde. Ona zen jokaldia Jaun Andreok. Kenan Kodrok bikain luztatu du baloi hori buruz. Baina Oskar de Marcos ez da heldu baloi horretara. Partida bukatzeko zorian gara. Epai jauna presa sartzen atezainari. Atezainak ez dauka inolako presarik. Orain luze jo du Sergio Ruiz eta San Jose leian. San Jose jo du buruz. Beñat De Vicenterekin ongi gorrekoa. Baloia Inigo Vicenterentzat. Vicente leian. Buñuelek urrundu ongi Mikel Valentziaga berriz ere San Joserekin. Zumarragakoak du baloia. Inigo Martínezek Peru Nolaskoanekin. Peruk luze Asier Villaliberentzat. Gernikakoaren kontrola bularrez. Eskerrez erdiratu. Bakarrik Beñat. Kanpora Jaun Andreok. Kanpora Beñatek. Moi delgado izan da pilota hori ukitu duena. Eta Atletikeko gola ekidin du eskerregaleko jokalariak. Villalibreren pasea bikaina zen. Beñat bigarren lerrotik bikain iritzi da. Baina Moi delgadoren defentsako lana oso ona izan da. Inigo Vicenteren kornerra. Kordororen errematea luze. Aldaratzea Igorrekoarentzat. Aria barruan da Beñat. Ea zer egiten duen Igorrekoak. Iskin egin nahi dio jokalariari. Ezin izan du. Eta alboko sakea izango zen Atletikentzat. Epaiak esan du gehiagorako denborarik ez dagoela. Partida bukatu da Jaun Andreok. Atletiken lehen porrota izan da gaurkoa denboraldi aurrean. Bihar deskantsua izango dute Gaizka Garitanoren mutilek. Asteartean bueltako dira entrenamentuetara. Eta asteazkenean partida garrantzitsua Erromaren aurka Peruian. Gaurkoan ezin izan da izan. Racingek 2, Atletikek 1.
Mi esker, jaun Andreok, partida hau gurekin ikusteagatik.